Ei! 21. mendeko emakume arrakastatua izan nahi duzu? Ei, bai, bai, zuri ari naiz. Horretarako, zure elikadura zaindu beharko zenuke, eta 36 tailan mantendu. Beraz, oso gutxi jan behar dezu, ia izer. Umeak zaintzeaz aparte, etxea txukun mantentzea arduratu behar zea. Hautsa kendu, janaria prestatu... Langile fina izan behar zera. Nagusiak esaten duen guztiari baiet izanez, aurka egin gabe, interesa azalduz. Zu baizu sexy. Horrela, bikotekidea aurkituko dizuzi. Joan zaitez egunero kiroldegira, zure gorputza lirain mantentzeko. Eta zureak erremediorik ez badu, estetizista bikaina daude, zure itxura edertzeko. Moda kontutan eguneratuta egon behar zea. Eta adi, ez ahaztu inoiz zure takoidun zapatak. Neska, zetan zabiltza? Horrela etzain izango gure gizartian. Izango duzu motxarda itxurakin, neska sarre hauko zea. Ei, neska, zertan zabil? Entzun, neska, Oh, the passenger, how it rides. Oh, the passenger, he rides and he rides. He looks through his window. What does he see? Guk ere, garena izan nahi dugu. Gizarteontako estereotipoei gibela erakutsiz. Ez dugu gogor itxurarik egin behar, norbait izan gaitezen. Nazkatuta gaude hitzatarrak erabili beharraz, gure sentimenduak horma artean iskutatuz. Entzun, pentsatu, sentitu, hitz egin. Bizi berbarik. Passenger, he rides and he rides.